Kaixo, ni Asmi naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Gaur, Xareta ezagutuko dugu. Xareta 4 herriz osatuta dago, eta guk horietako 3 bisitatuko ditugu. Lapurdin dagoen Sara, eta Nafarroa garaian dauden Zugarramurdi eta Urdazubi. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo Mireia. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi, goizan goiz? Bai, Hotza? fresko. Hemen non gaude? Urdazubin gaude eta, bueno, hau animalien errekuperazio zentro baten gaude. Kudeak eta Javi eta Hankak eramaten dute. Bai? Eta, bueno, momentuz oso konten gaude. Nola du izena? Zentroak? Trikujarri. Trikujarri, ados. Bai, hasiera batean Trikujarri zen, Bai? baina, bueno, hauek izen aldatu zioten eta Trikujarri da. Bai. Eta zentroa ere bai aldatu zen urteekin, ez? Okeraz bai. naiz, lehen zen gehiago ikuskizun zentro bat? Bai, leno animaliekin aktibitateak edo egiten zituzten, Bai. eta gaur egun pixkat animalien errekuperazio zentro bezala erabiltzen da gehien bat. Eta zer esan nahi du honek? Errekuperazio zentroak. Pertsona pixka kapritxosoa garela eta Gizakiak, hartzen bai. ditugu zenbait abere eta edo animale eta gero ez diego ematen behar dutena, ez? Horrek ondorio batzuk sortzen ditu. Eta erran behar da, gatibutasunean jaioak direla. Beraz, horrek erran nahi du, aske utziko bagenitu ere hil egingo zirela, ez? Ez dire gai beraiek bakarrik aurrera egiteko. Baina hemen aurkitzen ditugu, normalean ditugun maskotak, hau da, katuak, txakurrak edo bertze animalik baita. Bai, badugu dentik bizko bat. Bai. Daude oioetatik, ez dakit, loritoak, otxo bat ere dago, arranoak, eta bar, bino abereak ere baditugu ere, bai. Aurrei gustatzen zaila honit. Ikusi dut, eta txori asko baita ere, txori Bai. mota asko, ez? Bai. Mota guztietakoak eta, bizipen latzak ere gehienak, ez? Normalean nondik datoz animalia bai? Uste dut leku guztietatik. Hori Bai. Javik igual jakingo luke pixka dobekigo, binon, bai, denbora guztian harremanetan dago jendeakin, gero eta gehiago deitzen dute zentrura ere, eskaintzeko, edo, egoera larri batean dagoena, ez, azkenean, ez dakit, goxotasun bat nahi diezu eman ere, Bai, ez? bai. Eta askotan ez ezagutza ere da, nola hasi, nola... Adibidez, klaro, hemen ez dira animaliak kudeatzen zoologiko batean, zoologiko batean bezala, baina Hemen ez nola dago. zeintzen dira hemen animaliak? Ze prozesu? Etortzen dire eta nire goxotasun guztiarekin. Harremanetan daude denbora guztian ere albaiteruekin, Aha. maiz etortzen dire, eta gero uste dut egiten dutela, ez dakit ongi nola den izena, bino, badago interneten bidez, diru laguntza ematen delo clown bai. flow edo zerbait horrela Bai, du izena, ez? bai. Pues modu horretan ere animaliren baten bat atera da, eta gero momentu honetan ekarri dituzte lorito txiki batzuk, eta momentu honetan pientsoa edo pipak edo eskatzen dute, ez, beraiei ateratzeko azkenean lan handia da, inbertsio handia da izugarria, eta hor daude, poliki. Baina hemen ikusi ditut nahiko animali exotikoak. Ez nekien hemen Nafarroan aurki dezakedan zaiolako animaliak, ez? Bai, badugu dentikan. Bai. Zorionekoa gara Urdazubin. Bai, ikusi dut. Bai. Tropikoa daukago pixka bat. Nafarro tropikala da? Hoxe. Ados. Zonalde hau, bai. Bai. Esan digu,
lankide batek, Javi okerez banaiz, saiatzen zaretela, zera, asmo nahiko pedagogikoa ematen, ez, zentroari, adibidez, umeekin. Bai, pixka bat momentu honetan eskaintzen dena da, alde didaktikoa, etortzen dire familiak eta etortzen dire eskoletatik. Erran behar da, ordutegia malgoa dena oso, beraien beharretara egokitzen dire. Didaktikoa da guztiz, porque zu erran bezala animali esoktikoak dire, orduan ez dakigu nola bizitzen diren, zein den beraien habita eta bar, ez? Eta orduan guzti hori esplikatu egiten diete. Orduan da oso polita, eta gero gertatzen dena, hurbil dauden eskolak ere ikusten dute, hasieran nola dagoen animalia, eta hilautera etortzen direnean berriz ikustera, nola osatzen diren, ez? Nola sendatzen diren, joaten dire. Orduan, bueno, oso gauz polita da, bai. Ze ilusio ematen ziren? Bai, noski, eta harritua gelditzen dire. Etortzen bada lorito bat lumari gabe, handikan 3 hilabetera ikusten dituzte sekulako lumekin eta kolorekoak eta konten, porque ikusi behar dire, oso triste daude. Osea, ematen du lorito bateri ez diozula espresioa ikusten, minio, ikusten zaie. Osea, daude, eroriak, ez dute animoa depresioekin etortzen dire, ez bakarri loritoak, niri sortu zaidalako hurbiltasun gehiago loritoekin, ez, bino. Beste animalia asko etortzen dire, egoera oso tamalgarritan. Eta buelta ematen diete, orduan, eski hori da, vamos, xapo. Bueno, nik kuriositatea jarpiztu zait, emanen dugu bertatxe bat? Bai, noski. Venga. Presnago gaueko argia pizteko, presturekin irrifarre egiteko, dantzan egin gaua. Eta gozatxo bat, entzun berri dut, baita ere hemen egiten dizue magia ikusizunak. Bai. Nolatan da hori? Bai, bueno, Javi da polifazetikoa da, eta... Bai, dentarik egiten du. Bai, eta gainera izugarri ongi egiten du, Bai. Aldiro gauz berri bat ateratzen du, eta orduan ez zara aspertzen. Behin ikusi, 2 aldiz ikusten alduzu, eta aldiro zerbait berria dauka. Eta egia da, eta gure artean gera dadila, Javi da pixka lotxatia, eta transformatu egiten da. Izugarria da, bai. Izugarria. Mago profesionala. Toki hori umentzat da pasada bat. Animaliak magia detarik, natura baita ere. Begira, hemen zer dugu? Begira, horrekin ere badugu anekdota kurioso bat. Bidelaria deitzen da, behar bat da mik-mik, erraten badugu ezagunagoa izango da. Eta jaten dituzte txitoak, txito horiak. Orduan, egun batez sartu zen mutiko txiki bat, txandal hori batekin, eta joan ziren koiote eta mik-mik bezala. Lasterka, ez atxa, ez Javi inor gezituen gelditzen al. Izugarri izan duzen. Txito erraldoia ikusi zuen, txuleta derroat ezela. Bai. Samarazki bizidora, vamos. Bai. Eta hau da daukaguna. Oso konten gaude eta oso arro, eta gonbidatzen dugu mundu guztiari etortzea, harremanetan jartzeko. Web horrian ere gaude, beraz informa guztia handuzue. Eta besteri gabe. Ederki, eskerrik asko. Ongietorriak izango dire. Mil esker. Hizkuntza unibertsala omen da animaliena, eta are gehiago konpainia onarekin. Orain, kotxa hartu gurekin, Zugaramurdiera joanen gara. Han dago Joanes gure zain. Argitzeraino, afuera las penas, pa' fuera condenas. Quiero bailar, romper las cadenas, tocar las estrellas, gritar. Seremos la llama que prende la noche. Kaixo Joanes. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi, bai. Hemen gaude? Eguraldi onarekin. Kristona! Eski goizan kristonotza, fresko pixkat, baina bai. Gustora. Bai. Hemen gaude, beti esaten dut aitzuluetan, baina nola itzen dire hemen? Zugaramurdiko lezean. Lezeetan. Bai, lezeetan, edo leze hauli bat da. Ados. Bai. Baina berez oso leze bitxia da, normalean bitxi, etxe lurrazpian daude, eta hau da galeria bat, ez? Hori da, ikusten duzu, 200 metro luzekoa, 12 metro gutxora bera altuera. Zonaldean, xaretan beste 2 leze daude, Saran eta Urdazubin, hori da. Eta azkenean ezberdina da horregatik hau pixkat natura erdian dagoelako, ez? Eta zein da famatuena? Hau da famatuena. Bai, hori esaten duzu Zugaramurdiko zarelako. Historia aldetik, hau da famatuena. Gero Urdazubiko lezea eta Sarakoak beste interes puntuak dituzte, ez? Ados. Baina Zugaramurdiko lezeak ezagunak dira baduten historiaren gatik.
Konta idazu pixkat historia hori? Esaten da, hemen sorginak elkartzen zirela akelarreak egiteko. Hori da. Resumitzeko historia, ez? Esaten da. Esaten da. Ados. Zegatik esaten da hori, orain dela 400 urte, 1610 urtean, Inkisizio Espainola etorri zelako Zugarramurdira, bi inkisidore etorri ziren, eta Zugarramurdiko 30 bat pertsona eraman zituzten Logroñora, sorginkeriaz akusatutak, hori Deabruarekin akelarreak egiten zituztela, eta gauza horietaz akusatutak, eta autodefea edo prozeso, Logroñoko prozesoan 11 pertsona erre zituzten Zugarramurdikoak. Eta historia hori entzutera etortzen dira, ez, normalean? Bai, jendea etortzen da, pues, historia nonbaiten entzun dute, pelikulak egon dira, ez famatua izan da historia, bai, azkenean. Piskat horren bila etortzen dira. Gero, pelikulak eta izan baino lehen, jadanik ezagunak ziren, Zugarramurdiko elizak aspalditik ezagunak dira. Eta jendea etortzen zen, pues, hori, sorginaren edo irudimen hori bilatzen, ez? Deabruarena, pixkat oso mistikoa edo, ez? Eta horregatik famatuak egin dira Zugarramurdiko leizeak, ez? Deabruaren katedrala, ditzen da ere bai. Eta horren bila etortzen zen jendea, eta orain egiten dugu, saiatzen duguna, museoarekin, 2007an ireki zen sorginen museoa, esplikatzeko historioa, ze gertatu zen hemen, eta nor ziren pertsona, akusatu zituzten pertsona horiek, ez? Eta zuzaude lanean, ez? Ni nago orain Zugarramurdiko museoan lanean, bai. Ados. Eta hori da, etortzen den jende guzti hori, pues, gatea hemendik beste sorginen edo beste ideia batekin, ez? Ez zirela azkenean inkisizioak esaten zuena, eta pertsona normalak zirela azkenean. Museoan zutabe batzu daude izen eta adin guztiekin, pertsonaien izenekin, eta hor ikusten duzu, edo nor zela azkenean akusatua sorginkeriaz, gizona, neska, haurrak, zaharrak, denetarik. Identifikatzeko erresago, ez, baita ere? Joanes pila bat baziren, bai. Oseak, bai. Bezu, gaizket ongi ikusten duzu hori, ze jendea etortzen da askotan, bai, morbo honekin, ez, ikustera historia hori, folklorizatu izan da, ez, historia hori. Bai, eta pelikulak eta ez dute lagundu horretan, ez? Gero, ez, niri interesgarri dutzen zait, jendea etortzen derako, pues hori, ideia horrekin, eta aukera ematen dugu, pues beste ideia batekin gateko hemendik, ez? Eta zein emot etortzen da ona normalean, ze perfil, familia, gehiago? Familia asko, denetarik, bai. Gehien bat egoaldetik, iparraldetik oso jende gutxi, bai. Oso ezagunak dira egoalden gehien bat. Ados. Bartzelonatik, Madriletik, Valentziatik eta Kataluniatik asko, bai. Eta zuk nola saltzen duzu toki hori? Zer esaten duzu? Zugarramurdikoa naiz, hemendik 600 metrotara sortu naiz, osak txikidatik hona etortzen nintzen egunak pasatzera, ez? Noski niretzako pixkat toki espeziala da ere, bai, pertsonalki. Eta zuk sentitzen duzu zerbait berezia? Bai. Tokiak duen presentzia eta gero hemen dagoen historioa eta toki hau ze izan den historian zehar, pues, indarra badu. Zeren Zugarramurditik oso hurbil gaude, 400 metrotara gaude oinez. Orduan, imaginatu 1600 urtean, olako toki bat herritik hain hurbil. Beste zonaldeko leizeak eta ez daude herri zentrotatik hurbil. Orduan, imaginatzen alda, pues, toki hau izatea toki garrantzitsua, pertsona haientzat. Eta gaur egun den bezala, pues, lehen ere izango zen toki garrantzitsua, bestak egiteko, elkartzeko, edo zer gauza, ez? Eta Zugarramurdiko lezea leze bat da edo lezeak dira? Leze hau da, gero bi galeria badaude, altuagoak, bat hemen eskuinean eta beste bukaeran ezkerrean, eta ibilbidea ematen da, pues, zeharkatzen da leze printzipala, eta atzetik buelta ematen da, pues, bi galeria hauek bisitatzeko, ez? Eta lezea dago irekia soilik bisitetarako edo egiten dira gauza batzuk hemen ikuskizunak edo... Kontzertuak izaten aldira, hortxe ikusten duzun plataforma horretan, eszenatoki horretan. Eta beti daukat kuriositatea jakiteo, ea azakit anekdota bitxiren bat daukazuzu kontatzeko, toki bitxia, fijo anekdota bitxi bat izanen duzu. Bai, hasteko badut privilegioa hemen lana egiterakoa, ez, lana egitean, batzutan tokatzen zait, pues, isterakoan edo, bakarrik egotea hemen, pixkat gau egiten ari denari. Eta oso espeziala da, lezea zeharkatzea gauez, bakarrik, bakizu jartzen zaizula hilea. Bai, beldur nahiz. Eta hori sentimendu oso potentea da, ez dira zaila esplikatzea. Eta anekdota txiki bat behin, hor eskuineko leze txikian. Argia dagoenea. Bai. Ni gazteago nintzen 2006an izan zen. Atera nuen argazki bat, lagun bati argazki bat atera nion, eta aurpegi bat ikusten da argazkian.
aurpegi mota bat agertzen da argi foko batetik ateratzen, hala pixkat aski mistikoa pixka bat. Bai, oso. Baina ez dakit bakarrik optika ilusio bat den edo, baina ez datenako zen sorgin baten espiritu bat edo ez dakigu. Ez dakizu. Ez dakigu. Hobe Baina horrela. dena energia ona, energia positiboa eta zerbait balin badago ez da txarra izanen. Ez dakit sartuko naizen pasatzera handik, baina, bueno, bueltatxo bat emanen dugu, ez? Bai, Venga. probestuko dugu. Sorgin eta espirituen presentzia nabaritu genuen lezeetan. Sareta baita ezaguna horretarako, besteak beste. Saran, aldiz, pilota tailer eta jatetxe famatu baten berri izan genuen. Goazen ezagutzera. Behar dugu uretan glugu. Kaixo, egunon? Bai, kaixo. Zemuz, txegi? Bai, txegi. Ni Jasmin. Ongi etorri. Eskerrik asko, ongi etorri nora, non gaude? Hemen da eskutik lantokia, Ados? pilota fabrika bada, Bai? sarangira Bai? eta kooperatiba batean zira hor. Da, kooperatiba bat? Bai, Ados? berriki hor. Eta argi geratu da, hemen dituzuela, Pilotak. pilotak. Bai, pilotak, bai. Beraz, pilotak prestatzen dituzue, dena eskuz. Ez, dena eskuz ez, badugu masina bat montatzeko pilotak. Bai? Josi eta hori eskuz iten da. Berez, kooperatiba noiz jaio zen? Hilabete honetan. Bai? Bai, Berria da? Bai. Eta zer moduz orain arte? Enpresa dut 7 urte nahuzu. Berez, bai, enpresa 7 urte, eta Bai. enpresa ze asmorekin jaio zen? Ze asmorekin? Bai. Hori galdera una. Bertako produktua itea, Hori da. hemengo ekozileekin, kalitatezkoa, eta gango nuke lehentasuna da beti euskaraz. Bai, ez Dena da? euskaraz, bai, hori da lehentasuna. Eta kooperatiba gehitu zen baita ere? Bai, sortzeko beste zentan modu agozu, bat, astapenean, hilandek sortu zuen enpresa hori eskutik, doa 7 urte, eta hasi zen ikasten, Jano Lukugarriekin. Ados? Eta gero, galera etorri zen, orain eta gehiago, gero 2 izan ziren, Martina, gaur ez da hor, gero ni etorri nintzen, 3, eta galdera gehiago, eta hor, pentsatu dugu hola ezin da segitu, eta Claire eta Francis berriki etorri dira, Bai. eta hori handitu da galdera, eta orain ja kooperatiban sartu dira. Eta pilotak zergatik, zaretelako zaleak, edo... Bai, eta bada merkatu bat, Bai, ez da? egian da, bai, merkatu bat da. Ados? Lakotxeko jazten dela egiten da Bai, pilota bat? Pilota bat, sinpleiteko, da salto goma bat, Ados? Bai. Wow. Guti gora bera hau da, gero gehitzen dugu elastika bat, Ados? bai, Bai, zergatik egiten honek da. ematen du kunpea. Gero ardirea, baitugu 2 mota diferentea, txapelketakoa eta... Amateur edo... Ez, iniziazioan taulako... Ados, azteko? Gero, hola, masinak borobiltzen du, montatzen du, eta gero kotoina gehitzen dugu. Gero, lajua, hauntz lajua da, Hauntza, gari. eta gero josi, hori eskuz iten da. Ados. Bai. Lehen, astapenetik eliantek dena iten zuen eskuz, ikasteko. Gero, Bai. gero ezin zen hola, orduan masina bat indugu, eta montatzeko hori eta hori, badugu masina bat. Ados. Eta gero, josi eskuz. Hola. Eta zenbat denboran egiten da pilota bat? Guti gora bera, behar da ordu bat. Ordu bat. Osoki. Hola. Eta gero pintatzen da, ikusi dugu? Bai, tintatzen da, bai. Ados. Hori bai eskuz egiten da? Hori depende trinkete eta frontoaren kolorea gehiago ikusteko da. Hori galetu behar nizun. Eta soilik zuriak edo beltzak dire. Ez dago beste koloretakoa. Ez? Zede bekatuta dago? Ez, posible da, aurrentzat egiten ditugu apaintzeko eta hori. Bai. Ados. Eta ikusi dut, baituzue, nahiko berez, zera, bezero... Bezeroak elkarteak dira, hemengo elkarteak, gehienik. Gero 7 provintzia baitugu ala ere galderak. Bai, saltzea dituzu baita Bai, ere, bai. Bizkaia edo Araba. Bai. Hala, bai. ze ongi. Eta zuk nola definituko zenuke zure lana?
Nire lana? Bai? Lan bat. Lana da, gehiago ez? Ez, ofizio, ez dakit nola... Ez, gu sartu gara eta aritu gaitu pixkat txokoa oso polita da, ematen du etxekoa dela edo ez dakit. Etxean gira gu hemen, hortako ongi gira, eta importantea da lanera joatea gustora, zenta orduak pasten ditugu. Bai? Eta hori. Piskat gure partea hemen da, bakoitza egiten du gure txokoa eta bakoitza antolatzen du etxean bezala, ez? Bai? Hemenen dugu bueltatxo bat? Bai, noski. Hemengo partea da pixkat, nire tokia da. Ados? Hemen ikasi dugu ere pasaka tresna egiten. Pasaka hau da, laguzko eskulagu bat. Hori ikasi dugu eta egiten ditugu. Eta batzuk ere berritu. Hau kan dugu eta hau berritzeko da. Hau da, jendeak ekartzen ditu... Bai, zaharrak. Ados. Bai. Hala, hori, eta nire tokia da, eta gero pilotak ere nuski iten. Bale. Hemen stokatzen ditugu pilotak, eginak. Hemen ditugu, baitugu mota initz. Joko garbi, plaza, denok da. Gero lagua hemen pikatua da, eta hemen antolatzen ditugu piskat bezoren galdera. Ados. Gero hemen da Martina Ursuegi, senpertarra. Zer egiten du? Bera josten du. Hortan da, pastu ditu bere bizi osoa. Ados? 37 urte, pilota josten? Eta josten du, guk ikasi dugu berekin. Eta hemendik 3 hilabetera hartzen du bere erritiloa. Nahikoa du. Gaur ez da hor. Ados? Hemen da Beklerrek erranen du. Eta hemen da Frantzis Kerrikar. Kaixo? Bera sartu da, badugu beste proiektu bat, sisterak iten. Orduan, bera hortan sartu da, ikasten nahi da. Oso politak dira. Eta momentukotz berritzen, eta eskua ongi eginta, gira berriak iten. Eta hemen eskaerak? Haiek eginak dira, hartuko dira, elkarteak hor dira. Gutxi gura bera baitugu 50 elkarte. Ederki. Eta urtean, piskat zonbaki bat emateko, 3.500, 4.000 artean pilota egiten dugu. 4.000 pilota, ados. Gero behar dira 4 pertsona pagatu ere, 5. Ordan behar dira pilotak. Zorte hon, proiektu berri honetan. Ongi hasi da, gutxienez? Ongi. Eskerrik asko. Gaduzitaz. Kaixo, Katxin. Atxaldeon. Zer moduz? Bikain. Hemen gaude goxo-goxo. Bai. Zure jatetxe honetan. Bai. Nola du izena? Urtsola. Urtsola. Urtsola zerra nahi du? Izen bada? Kotxak badu bere teoria, baina nik esplikatzen dudana da ur-etxola. Ados. Hor azpian bada olako errekaino bat, eta hau ez da hain etxola, baina astapen batean hala izango zen, eta ur-etxola. Toki ederra montatzeko jatetxe bat. Bai, egia erran toki goxoa. Bai, ointxe bazkaldu dugu eta zongi, dena. Esker. Noiz jaio zen jatetxea? Beraz, jatetxea 2009an, bi lagunen artean ideki genuen. Janeko bazen norbait, 7 urtez, atxiki zuena. Eta gu 2009an lagun batekin ideki genuen. Orain abenturan bakarrik naiz, lagunak bidean beste bide bat hartu du. Baina ez zaude bakarrik hemen, hori ez? Ez, hori da. Ardura behar bakarrik naiz, baina ez naiz bakarrik senditzen, ez ekipa bat gira bai. Nik uste toki honek baduela berezitasun bat, ez? Ze hemen gaude, nun gaude, hau da galera, nun gaude hemen? Euskal Herrian. Euskal Herrian, fijo. Azteko. Baina gaude, Zugarramurdin, Saran, erdian, non? Bai, orduan, etxea Zugarramurdin da, eta parkina Saran. Eta gu hemen erdian? Gu hemen, erdian, mugaren gainean. Ara, zer bolita. Eta, justo jatetxe edo etxea, hemen badaude, ez dago soilik jatetxe bat. Badau baita dendatxo bat. Eta... Poliki-poliki, gu hasi ginen bakarrik, jatetxean, eta gero poliki-poliki, ez dakit, guneak eman du, jendeak bere proiektuak ere hemen kokatu nahi izan dituela, eta
gu gustora, hola ez gaude bakarrik, eta ordan gainean baditugu pilota egile batzu, pilota, xare, zesta punta, hori denak, horiek hasi ziren ere, eta orain berriki, udauntatik, horrazpian, badira bi neska, handerino direnak sehaskan, eta denbora erdiz, eta beste denbora erdian, iriki dute dendatxo bat, aizpa izena duena, eta beren filosofian ere gurekin badatorrena, ez, tokiko gauzekin, tokiko bitxiekin, emaztek egindakoak, jantziak ere etikoak eta bada tokikoak, eta ez Bangladesen aur batzu egina, eta gero... Eta normalean edo, besteroak nondik datoz? 85 erranezake Saratik sartzen dira, erran edo iparraldetik heldu dira, edo urrunagotik, Frantziatik, hori dira gehienak. Orain berrikitan, senditzen dugu hegoaldetik, edo haratago, espainolak ere, etortzen, pentsatzen dut teknologia berriak ahalbidetzen duena, nun jan, eta horren ateratzen dira hor, edo hori berria da guretzat, baina orain arte gehiena iparraldetik edo Frantzialdetik. Eta hemen ze jaten da? Jaten guk probatu dugu pixka eta oso zen, baina bertako janaria, bertako... Nahi baduzu, hemen emaiten duguna da gu haurek jan nahi ginukena. Bai, ez da? Hasteko. Orduan, gu haurek jan nahi ginukena, gauza freskoak dira, orduan ez da karta kilometriko bat, ez da behar. Hori da. Ikusi duzuen bezala, badira 3 aukera desberdin, eta adibidez menuan dira 4 sartze, 4 plater eta desierta batzuk, baina denak etxean eginak. Eta hori da importantea, ez? Ekipa bat gira eta ekipoak dakiena egiten, eta etxeko desiertak adibidez, eta bada gaur egun jatetxe bat irekitzeko modua sukaldaririk gabe, kasik. Dena egina, dena prestez, baina gu ez gira hortan. Baina baritzen da. No. Nabaritzen da. Zuzara hemengoa? Hau, jatorriz bentia bat zen. Hemen muga herrian baziren bentia pila bat, gaur egun Sahara eta Zugarramurdi artean bakar bat gelditzen da, eta hau garaian bentia bat zen, eta nire gurasoek zuten. Bentia hori, beraz hemengo alaba naiz, hemen bizi izan naiz 12 urte nituen arte, eta 12 urtetik landa Saran bizi naiz. Eta Zugarramurdekoa zen, eta ama Sarakoa orduan. Bietarik, pixkat. Piskat jatetxearen esentzia bezala, ez? Hori da, gerratzen da, nungo azira, iparraldekoa... Euskal Herriko. Hemen goa naiz baita ere, hori da. Eta zut, zure lanan nola definituko zenuke? Zerbait irekia, dene irekia, bizi sozial bat ahalbidetzen duena, elkargune bat, jende hemen oso jende desberdina elkartzen da, eta nik hori maite dut, main batetik bestera, pasatzen naiz mundu batetik bestera. Izan daiteke tokiko laboraria, edo berrikitan, Saran, etxe garestiena erosi duen paristar burges bat, elkarrizketak beti aberasgarriak dira, eta niretzat hori oso importantea da, harreman sozial hori atxikitzea gaur egun, eta, gainera plazer momentu bada, jatea, orduan gainera, jan eta betetzen hauen lan bat da. Ederki, ze definitzu hona. Mundu guztiak definituko balu horrela da horrela? Hori autoak dira, biziko autoak dira. Ez balin bazira hola betea, aldatu. Bizia laburra da, ez da aspertzeko egina. Hau holko hona. Begira, guk kristo momentua izan dugu bazkaltzen, kanpoan ze guzkiek jotzen zuen eta esan dugu, kanpoan, baina barrura ez gara sartu. Emanen dugu bertatxo bat? Emanen dugu bisita, eta gaina hola aurkeztuko izuet ere nerekin nortaz inguratua naizen ekipa bikainaz. Ederki, venga, sartuko da. Bazen. Nafarroa bat da, baina zabalik dago. Agi utzi digu hori Saretak. Soinu eta doinu ezberdinak dintzuten dira, baina harmonia osoan. Zuek muga non ikusi duzue ba. Eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua